1922an emakume abertzale batza izeneko andrezkoen mugimendu berria antolatu zen. Elkarte honek emakumeen eginkizunak sustatzeko lan egin zuen, besteak beste, emakumeen antolaketa eta formakuntza bideratuz. Kulturaren transmisioan ekintzak eta taldeak antolatuz. Euskal irakaskuntza eta alfabetatzearen alde gau eskolak ikastolak bultzatuz. Gizartearen ongintzarako zerbitzuak eskainiz. Politikagintzan, mitinak eta hauteskundeetarako hautagaitzak aldarrikatuz. Gerra garaian, atzera guardian ere lan egin zuten, lantegietan zein gerrari erantzuteko behar zirenak antolatuz. Gerra galduta, erbesteko eta klandestinidadeko lanak bideratzen lagundu zuten, gizarteak eskatzen zituen arloetan lan eginez, eta gizon eta emakumeak parez pare arituz. Espioitza lanetan aipatzekoak dira, Araba sarearen bidez egindako lanak. Gaurko honetan, Bitori Etxeberriaren historia partekatuko dugu. Bitori Etxeberria, agerrebere, Elizondo Jaiosan 1909an, gurasoen etxean, gero esetuko dana, Polonia ostatu izenagaz. Gazterik sozializatu zen Euskal Baliotan, bailarako dantza taldeko partaidea izin zen, baina batez ere herrigintzan lan handi egin zauen. Euskal Pizkundeak Elizondon bi egitasmo interesgarri burutu zituen aitzolen bidez. Bat, haur euskaldunen eguna, 1932an ospatu zana, eta 36ko urtarrian bertsolariaren egunaren bigarren edizioaren 3. froga. Bietan, Bitori buru belarri ibili zala jakin dugu. Bitori Etxeberria politikagintzan be aritu izan zen. Abertzale, militante eta kargudune izin zen Bigarren Errepublikaren garaian. Lehenengo eta behin, Nafarroko EABko militante, 1931an. 1933an, berriz, EAJko kargu hartu zuen, idazkari kargua. 1933ko irailako lehen igandean ospatu zen Elizondon Euskal Etxearen inaugurazioa eta jai berean EAB sortu zen Elizondon. Sekulako protagonismoa eduki zuen Bitorik. Ekitaldi guztietan parte hartu zuen, baina aipatzekoa da hitzaldi harrera berak eman zauela bertaratu ziren guztientzat. Berarekin batera, Jose Antonio Agirre, Julene Urzelai, Altzeta, Lizaso, Manuel Irujo, puntako pertsonak agertu ziren berarekin batera. Bitori, Felicitas egin batera eta bailarako euskaltzale askoren laguntzari esker, lortu zuten Baztango ikastolan martxan jartzea, 1935an. Esan genezake, Bigarren Errepublikan Bitori oso markatuta zegoela abertzale zalako, eta fascistak Nafarroan sartu zirenean, Valladolidera deserriratu zuten. Denbora gutxi egin zuen bertan, baina Elizondotik urrun, azkenean Iruñean geratu zen. Iruñean bere moduan zeuden beste abertzale asko ezagutu zituen, eta hor ibili zen samariar lana egiten. Muga pasan zuten eskarmentua erabiliz, zenbait jende pasatu zuten toki batetik bestera. Gudari asko kartzelan eta beste asko erbestean zeudela, Eusko Jaurlaritzako barne zerbitzuak iparraldean zegona jakin zauenean mugapasaren kontu hori, Bitoriri proposatu zitzaion Santoñako itunaren dokumentua eskuratzea. Horretarako, Itziar Mujikagaz eta Delia Laurobagaz harremanetan jartzeko proposatu zitzaion. Deliak eskuratu zuen Santoñan dokumentua
atzerako bidea eginez Elizondora heldu zen, eta azkenik Biktorik Baionan entregatu zuen dokumentu hau. Gune hori da, hain zuzen ere, Araba sarearen sorrera. Horregatik, bastanen kokatu beharko dugu Araba sarearen sorrera. Bitori Etxeberria mugapasan 70 aldiz baino gehiago ibili izan, norazko baten zein bestean erabateko material politiko, militar, religioso, hau da, espiotza lana egin zauen norabide horretan. Hortik aparte, 200 persona pasatu ziren bastandarrei esker. Sareko lana 40an bukatu zen, erregimen frankistak lortu zauenean, barne zerbitzuak prestatu zuen txosten bat, zehatz-mehatz, esanez, zer nolako lanak burutu ziren sarearen bidez, eta nork egin zituen lan horiek gerra izenak agertu arren. Errez lortu zuten nortzu ziren jakitea. Hori salata, 28 persona atxilotu zituzten 40ko abenduan, urtarrian, eta 21 epaike eta militarra egin zitzaion, nahiz eta eurek zibilak izan. Heriotz zigorra eskatzen zitzaien gehienentzat, eta Biktorik hartu zuen penarik gogorrenetarikoak. Azkenean, defentsak eskatu zituen revisioa modu batera bestera lortu ziren pena horiek gutxitzea, eta Biktorien kasu ere pena askoz bajutsuago izan zen. Dana dela, bentatzen pasatu behar izan zuen 43 arte. Lan solidario egin zauen, kartzelan zegoen bitartean, emakumez gainezka zegoen, eta berak burutu zuen lana sukaldaritzan eta lorategiaren horniduran eta apainketan izin zen. Indultua 43ko udaberrian heldu zitzaion, 4 Euskal Herrialdetatik deserriratzeko baldintzaz eta askatasun zelatatuaren egoeran. 46ko irailean lortu zuen askatasun osoa, eta bitarte horretan Madriden bizi izan, modu apalagoan eta diskretoan Euskal erresistentziaren alde lan egiten. Elizondora bueltatu zanean jarraitu zuen harremana, hain zuzen ere, sareko kidekin, Delia, Itziar eta Teregaz, eta baita ere Aristia eta Ziga familiarekin. 51an, Hondarribian eskondu zen, Cesario Plazagaz, eta 12 urtetan Mexikon bizi izan, honek bertan zuen etxealdean. 73an, Elizondora bueltatu ziren, eta hurrengo urtean Cesario hil zen, Biktorik 55 urte zituela. Urteak pasatu hala ere, Biktori herrigintzan eta politikagintzan aritu izan zen. Aipatzekoa da, 73ko lehen Pastantarren biltzarran sukaldaritzan lan egin zauela Felicitas Aristiagarekin batera. Edo, frankismo garaian, azken urteetan, ikurrina aldarrikatzeko edo nortasun nazionalaren aldeko ekiminetan parte hartu zauela, ala nola Amaiur Gazteluko kasuan, edo 77ko Etxarriarana egin zen ikurrinaren aldarrikapena. Biktori Gartzainen hil zen, 88 urte zituela, eta Maria Angelis Burkaitz laguntzaile. Aparteko emakume izin da. Bere adimena eta bere lidergorako gaitasuna Alaba sarearen sorkuntzan eta antolamentoan jarri zituen. Horregatik, Euskal Erresistentziaren historian Biktorik gune propioa behar duela uste dugu.